Egunon jainkoak, ongi etorri ETB-ko ikus-entzuleok, igande goizeko ibidean programara. Gaur, hilaren 12 dugun honetan, Hirutasun Santuaren festaburua ospatzen du Elizak. Jainkoaren misteriora hurbilduko gara, santu herrikoi baten bitartez. Paduako Antonio esango dugu izpidea. Euskal Herrian oso zabalduta dago harenganako debozioa. Herriak gogotsu abesten duaren izena. San Antonio maite maitea zugana gatoz posposik, eta zuzara gure zaintzailea, eta zaindu gaitzazu zerutik, edo beste hau. Naidan alduzu naita San Antonio, lagundu guri orain eta beti. Jarraitzen, iritzi guzu bada San Antonio lastana, humil eskatzen dizuguna. Edo, mirariak ugari badosuz bilatzen, urkiolara etorri santuari eskatzen. Edo, Aita San Antonio urkiolakoa, askoren bihotzeko santu debotua. Kopla zarretan eta bertsolarien emanaldietan erraz aurkituko genuke San Antonio. Baina nor dugu benetan gizon hori? Izenez, Hernando Martín San, Lisboan jaioa. Eta 15 urte zituela, Agustindarren komentuan sartu zen. Beranduago, Koinbrara aldatu zen goi mailako ikasketak egitera. Apaiztu eta laizter, Frantziskotarrak agertu ziren Marokora joateko prest, evangelioa musulmanen artean zabaltzeko asmoz. Baina joan, eta martiritza jasan zuten, eta Frantziskotarraien gorpuak Koinbrara ekarri zituzten. Gertaera hauek sakonki astindu zuten, horregatik Antoniok Frantziskotar egitea erabaki zuen, misiolari eta martiri izateko bide egokia zalako. Eta berau ere, Marokora iritsi eta malariak jota, etxera itzultzeko agindu eman zioten, baina Italiara iritsi zen. Antoniok San Francisco hasi zen ezagutu zuen, eta gero Italiako iparraldean eta Frantziako hegoaldean aritu zen predikuan hiri askotan. Francisco hilzanean, Italia iparraldeko fraideen buru izendatu zuten Antonio, 3 urtetarako. Eta gero, Paduara bidali zuten, sermoiak idazteko enkarguaz, beste fraidek ere zer ikasi izan zezaten. Antonio predikari bikaina, sinistunen fedea adoretu zuen, jakinduria sakonez. Frantziskotar Loretxoetako 29. atalean irakurtzen dugunez, Espiritu Santua zuturik, hain indartzu, hain deboziotzu eta azur, hain gozo, argi eta ulerterraza azaldu zuen jainkoaren hitza. Ezen biltzarrean zeuden guztiek, naiz eta hizkuntza ezberdinetakoak izan, argi eta garbi ulertzen zituzten haren hitz guztiak. Kontemplalari ohartuari dagokionez, San Antonioren otoitzaldia, fedez eta gogo biziz beterik zegoen. Debozio handia zion Jesusen aurrari, gurutziltzatuari, Ama Birjinari, ona irakaspen txiki bat. Gizon espiritualak lurreko gauzetatik urrunduz eta bere kontzientziaren sekretuan sartuz, entzumenei atea izten die eta gozotasun gorenaren lasaitasun kontemplatiboan murgiltzen da. Espirituaren atseginek, hau gozatuz gero, ez dute asperrik sortzen, baizik eta aldiagotzen dute gozatzeko eta maitatzeko gogoa. Eretikuekin eztabaida garratzetan murgildu barik, evangelioa sakon adierazten zuen. Bazekien bihotzera hitz egiten, bere jokabide apal eta zintzoz, Kristorenganako irabazten zituen. Antoniok ikasketak maite zituen, eta San Frantziskok idazten dio, atsegin dut zuk anaiei teologia sakratu irakastea. Baldit eta ikasketa horregatik otoitz eta debozio espiritua itzaltzen ez baduzu. Bakardadea bilatu zuen une ezberdinetan. Koinbran, Frantziskotar egin berritan. Montepaolon, predikuan hasi aurretik. Eta Campo San Piero, Padua onduan,
sermoiak idazteko garaian. Antoniorentzat, giza perfezioa karitatezko eskuzabaltasunean dago, Kristoren maitasunaren suak eraginda. Barruko gizona osatzeko, beharrezkoa da norbere bizitza Kristoren bertutekin modelatzea. Igande eta jaietako bere sermoietan aurkituko ditugu besteak beste Bibliako 6.000 aipamen zuzenak eta 100 liburuetako pasarteak. Antoniok, evangelioari dagozkion askatasunez, printzipe, jauntzo, aberatz, epaia, pezpiku eta lukurreruen nagusikeriak salatu zituen. Jainkoaren aurrera deitzen zituen, hark ez baitu pertsonen bereizkeriarik egiten. Garizumako fruitu bezala, zorrak ordaindu ezinik zeuden txiroak, kartzelan ezartzeko proposamena egin zien Antonio Paduako agintariei. Hango udal orderantzetan jarraitzen du oraindik. Haundikien arrokeria salatzen zuen, zaten, aiardoz eta gariz betetako biltegiak dituztenak, eta bizpairu jantzi soberan, eta bitartean, Kristoren gisajuek, beren ateetan eskean, erdi bilutzik, eta urdaila utzik, eta hauei zerbait ematekotan, ondarrak besterik ez. 1930ko Frantziskotarren kapituluan edo batzar nagusian, eztabaidak piztu ziren, analola, Frantziskoren testamentuaren autoritatea, evangelioaren zorzaio osoko begirunea, ordenaren barruko buruzagien mugak, bizimodu pobreari buruzko irizpideak, besteak beste. Korapilo horiek askatzeko, aita santuaren gana josuten eta batzorde bat izendatu. Zerrendako lehena Antonio izan zen. 36 urte zituela hil zen. Haren izen santuak bizirik dirau gure artean. Benetan gizon eta santu harrigarria. Gaurkoz besterik ez lagunok, ondo izan ikusentzuleok. Agur.